Euskal Herriko gozogile eta gozotegirik onenen bila dabil Armintz Gorrotxategi. Eta bilaketa horretan, Euskal Herriko tokirik berezienetakora iritsi gara. Berara, hain zuzen ere. Gipuzkoa, Nafarroa eta Lapurdiko mugara. Bertan, errezeta bitxi eta luxuzkoak egingo ditugu. Izokina deitzen dioten gozotik hasi eta urrezko bonboietaraino. Luxuzko programa, baina dena ez da erosotasuna izango. Erleen artean sartu beharko du Armintzek. Eta 200 metroko tirolinan, salto egitera ere gonbidatuko dugu irrisarri landen. Hau sartuko alda? Hori? Ez dizu eta aurreratuko, hobe izango duzu ikustea. Has gaitezen. Armintz Gorrotxategi naiz. Gorrotxategi gozogileen sendiko 4. belaunaldia. Euskal Herrian, gure familia bezalaxe gozoek garrantzi handia dute. Guk pasioa ogibide bihurtu dugu, eta baita bizimodu ere. Bidaia honetan txokorik ederrenak bisitatuko ditugu. Zuek denok gozatzeko asmoz. Hau da, dagoenean bonbon. Beran, hasiko dugu gaurko ibilbidea. Hain zuzen ere, 80ko hamarkadan ireki zuten Jaione gozotegian. Eta zergatik Jaione izena? Juan Mariren arrebaren omenez. Natibidad izena duenez, dendari euskarazko izena jarri zioten, Jaione. Orain, gurasoen erreleboa hartuta, Juan Marik darama lokaleko martxa. Zein da Jaione? Jaione azkenin, da, nire arrebagatikan jarri zuten izen hau, nire gurasoak. Guai dela 45 urte bino gehiago joan zen Mexikora bizitzera. Krisis bat izan duzen, eta nire aita joan zen Mexikora lanabila. Nire amarekin joan zen, eta han hasi zen lanean, komerzial gisa irina saltzen. Baztaneko enpresa batekin, nire joan zen, nire arrebaia jo zen, eta errantzuten zeiten dugu. Joaten gara Euskal Herrira, o Mexikon gelditzen gara, eta azkenean, odolak tiratzen zuen, eta etorri ziren zonalde untera. Eta zuten zergatikan, ez dugu idikitzen pasteleri bat, nire amaren herrian, beran. Nire aita zena, espezializatu zen hojaldrerekin, eta hojaldrea, nire aitaren rezeta berdina ibiltzen dugu. Zer ikusi dezakegu hemendikan? Lan egiten duguna, hoien dia matxeduna da gure euskal pastela, eta tartaletak ere bai, tartan hilo jasa, minio gehien bat, izokia. Izokiarekin... Izokia? Bai, izokiarekin lana egiten dugu, eta gainera kasualidadez, masadora martxan dago, eta masa egiten ari nez, eta nahi balen bauzu, haizu. Egin dugu elkarrekin. Hementxe, ja prez daukazu? Hementxe, bai. Guazen ikustera? Venga, guazen. Mari, esan diazu, izokina egiten duzuela hemen, zesan nahi duzu horrekin? Izokina, badire leku batzuetan ez, Tolosan bezala, igual, bixiu egiten dela, minu hemen bidazoan gaude. Hojaldrezko gari zara egiten. Hojaldrezko, hori xe da. Bai, guk bixiua egiten dugu. Hemen, jake bidazoan gauden, izokia. Horregatik. Diferentia da, bai. Eta hemen dago beraz, masa. Hori da, hau egin duguna da irina fuerteakin, irina flojakin, gatza eta urakin. Eta ja masa ikustuzun bezala ja dago... Ja prez dago ateratzeko? Prez dago eta nahi balen baztu ja itzali eta ateriko dut. Bide, hori. Osondo? Eskerrik asko eta listo. Hemen dikan, zenbat ateratzen dira? Hemen ateriko txugu 3 pusketa, 3 plastone egiteko. Orduan guazen moztea? Venga, moztuko dugu. Labana hemen dago. Venga, Tori. zu gauzeskua, bota. Beldurrik gabe. Hemen zati bat. Nik bola egiten jungo nahiz bitarten? Bai. Sondo? Sartuko dugu kamaran, ordu pare bat, eta horrela gero lantzeko izanen da aizago. Zu pasatzen hauzu, eta ni ja eraman du ja reposatzera. Bueno, listo. Sartu du masarilla mantekilla, sartu du, guruina sartu dugu, eta mandizkigu pliege batzuk. Jarri dugu deskansatzen, eta guain eman dugu azkeneko pliegeak, behin deskansatuta. Makinarekin errexago eskuarekin baino. Azkenia, hau da teknologia, ez? Azkenin beharriko neri, ikaltzuna da, mantekilla dena, dosifikatzea dena, perfecto. Gero eta pliege gehiago, gero eta kapa diferente izan du. Hori da, la miloja serraten dena, ez? Eta beste bat emango diozu? Eta guain eman dugu beste bat.
Amari, nik usten dut honek kriston itxura daukela. Zuk noizbait sukaldatu duzu herriko plazan? Ez, egiarren ez. Ze irutze zaizu, bertan egiten duzuen izokina amaitze bali badugu. Pues plazer emanen zian, nire herriaren plazan ez, hor sukaldatzia, pues hori izanen zen ezeko, bueno, amets bat izanen zen. Hipnotizagarriak dira benetan irudi hauek. Ore horretan eskua sartzeko gogoa ematen du. Horrelako mimoz kozinatuta, seguru izokin bikaina aterako zaigula. Izokina egin aurretik ordea, haizea bisitatu behar dugu. Hurrengo geldialdian nahiago nuke eskurik ez sartzea. Haizea, erlezaina da. Beraz, imaginatuko duzue noragoa zen, ezta? Egia esaten eruna duzu, gaur beldurtuta natorzu gana. Egia da eztia osagai printzipal bat dala gozogintzarako, baina horretarako erlenganak gerturatu behar gara? Bai, erlengana hurbildu Ez gara, dago ezin dugu, besterik. ez da manerik. Normala da beldurra izatea, karo, azkenin respetu ematen duen animali bat da. Nik errate dizut, lehendabiziko aldia paratu nulikan buzua, eta soinua ditzen da askoz ere fuerte, eta gelitu nik olako impresioat gelitu nintzen, paralizatu gelitu nintzen, igual 5 minuto, bueno, iban oiet. Martxa intzen duen azkar hortikan ez da? Zenbat erle dituzue ba? Pues erlauntzak 180 gotxi. 180, hori zenbat erle dira. Erlauntzako zenbat erle dituzue gutxi gora bera. 30.000 hola, gutxi gora bera. Zakitu hartu zaten gaztaina loretan dago, orduan orain gaztainan estia egiten ari dira tope, eta sasiena ere, eta orduan orain daudea tope. Galetzen diazu hori bera otxailan, eta otxailan daude deskantzatzen. Hori da. Zuen estia erlanki izena du, ezta? Nondik handatorri zen hori? Behian janaria da, beikia, zerriana, zerrikia, ez? Karo, guk ez dugu erlia bera jaten. Guk jaten dugu erliak egiten txun alimentak. Eta orduan, badugu lagun bat, Beñardo, euskaltegiko irakaslea, eta baina, Beñardo, arazo hau dut, eta pare bat egun eman txizkien buelta, eta orantzian. Bere ideia, erlanki. Eta mila esker, Beñardo. Zenbat ez zimota egiten dituzu? Ugiten txugu lau, udaberriko loreekin egindako biesti, eta udako loreekin egindako bertzebi. Bera, Sunbila eta Donamarin egiten dena da udaberrikoa akazia, egin bat, eta antafailan dagoena da Romero eta Xarbotana. Eta gero hemengoa udakoa orain egiten ari direna, da gaztaina, eta sasia ere dago orain, ezakitu hartu zaten, loretan dago, eta gero esingo du añarra ere, eta egiten dugu dena elkarrekin ateri. Beraz, esan didazu hemen gaztainarena egiten dutela, horretarako behintzat, trajea jantzi beharko dugu, ezta? Eta guantiak. Eta guantiak eta dena. Ba, jungo gara jaztia? Ederki. Jantzkiak ez omen du monjea egiten, hori esaten da behintzat, baina kasu honetan jantziak erlezaina egiten du. Izan ere, bera gabe gure protagonista ausartak eztia bilatzetik erleen postrea izatera pasatuko lirateke. Eta sumatzen dute aldu garela. Keak zeiten du, lasaitu? Lasaitzen die, lokartzen die bezala, hola, pixkotea tontatzen die edo. Ados. Bueno, hain sua prestatu behar dugu, ezta? Bai, pixko eta berria moteltzen diren, bertzenaz. Bale, ze hemen ikusten duz geroz eta gehiago daudela, zertan ari dira horrein bertan herrian? Bai, hauek zer dira diren hemen rekonozimiento, Rekonozimiento egiten. A ber, zertara torro diren hauek. Espero dut gustatzia bintzat, A ber, ematen diguten oniritzia edo, ez? Hoi da. Hau da, lastua. Lastoa. Agotza deitzen diogu guk. Ahortxe. Espero dut hauekin lasaitzea bintzat, Hori da. A ber, moteltzen diren pixko bat. Bai. Orduan, hau da erlauntza, hau da beraien. Itxia ikusten duzu hemen ze ongi ikusten den? Nola duten polena hankatan? Bai, hoxe da polena. Hori da, ekartzen dute loretatik polena. Bai, eta gero polen hori eztia bihurtzen da? Ez, horrekin egite dutena da erleogia. Dela beraiek jaten dutena, beraiek ematen diotena larbei jateko, eta ekialdean badago itxura handia jateko, guk ez dugu itxura handirik. Ikusten dugu polen desberdinak, kolore desberdinak, segun ze loretikan, badire gorriak, badire horiak, badire xuriak, badire grisak. Tapa hauken du? Bai. Gero, erlauntza bakoitzean dago erregina bat? Bat. Hortxe polena. Zepilua. Zepilua, bai. Zepilioakin pasaiazu pixko bat. Erle kendu hemendiken. Hori da, kendu behar dugu alik eta erle gehiena, hori da. Zardu nau. Arrura. Hola. Hori da polena. Hau da polena. Hori da. Eta hemen ikusten dira adibidez, erle mota desberdinak,
badire erle langileak, direnak hauek, denak txikia direnak, eta gero badire erlamanduak, direnak potoluak eta ondilak. Normalian egiten dute hemen eta hemen erreginak jartzen ditu arroltziak, eta horietan normalin estia. Gaur egia da, daudela nahiko agresibo, bai, ez da? Bai, eta utziko diogu gaur polena biluko dugu, eta gaurko lana horixe. Egia da esaten dutena erleak oso langileak direla? Bai, ez da? Banatzen txuzte lanak, batzuk dire zaintzaileak. Bai? Batzuk biltzen dute polena. Bai? Bertxiak ari dire barrenin, jatera ematen. Bertxatzuk ari dire janari hori prestatzen. Bertxatzuk ari dire barrenin hiltzen diren erliak eta ateitzen txuzte, eta, txukun eta garbi manteintzen erlauntza. Ia ze organizazioa. Pasada bada. Bia, hoi dena jakinda eta ikusita egiten duten eztia, zer iruditzen zaizu? Jute balen magera, orain mai batia, ezti ezberdinak probatzia. Hori izango da gure gaurko lana, zer iruditzen? Elegante, perfecto. Ikusi dugu erleak benetan langileak direla. Batzuek polena bildu, beste batzuek janaria prestatu, besteek erlauntza garbi mantendu. Armintz eta Aizea ere fin aritu dira beraien alboan. Polena bildu dute eta eztiaz gozatzera doaz. Lehendabizi ordea, langileak garenez, beste errezeta bat kozinatuko dugu. Oraingoan Irrisarri landeko jatetxean, Iñaki sukalde arduradunarekin. Nik enekiena zan hemen jauregi bat zenutenik, gaina kriston jatetxearekin. Eta zuzara hemengo sukaldaria, ezta? Bai, hemengoa, hangoa eta hangoa. Zemat sukalde dituze ba? Hemen 3 sukalde daude, 3 jatetxe edo, bai. Hau da, hotela, bakizu, hemen da pixkaten elegantea, hori da butik. Gero daukagu erdian miradorra, eta hor, ematea eventoak, eskontzak, edo enpresako bazkariak eta hola. Eta gero, berago daukagu jolastokia. Eta han ematitu plater kombinatuak, eta bokatak, Eta gaur, ze sukaldatuko dugu? Postre simple bat egingo dugu, sagar kurruskaria. Sagar kurruskaria, Bai, oso ondo, eta horretarako zer behar dugu? Bueno, alde batetik egingo dugu saltsa bat. Saltsarako erabiliko dugu azukrea, ura, katxarro baten jarriko dugu zutan, eta kolore hartzen dunen, apartatuko dugu eta gehituko dugu gurina eta esnegaina. Vale. Orduan egingo duguna izango da tofe bat, ezta? Hoxe, hor daukagu tofea. Vale. Behitu. Oso ondo, orduan, lehenengo pausua eta saltsa, beraz, eginda. Bai. Bigarrena? Egingo dugu bigarren pausua. Bigarrena egingo dugu sagarra. Oso ondo. Hortarako daukagu hemen sagar bat. Vale. Hau da, golden sagarra. Orduan, zurituko dugu. Hemen garrantzitsua da ze sagar mota erabiltzen den. Claro, adibidez, Granny Smith erabiltzen baduzu, gero azukre gehiago botako diogu egostean. Zatituko dugu. Eta jarriko dugu platertxo baten. Horako plater txiki bat. Oso ondo, oin kanela botako diot. Bai, kanela. Eta horri ere gehituko diogu azukre pixka bat. Hori da, pixka bat. Eta orain, limoizukua, tantxa batzuk, garrastazuna emateko, eta nahiko gozoa da sagarra. Orduan, hau sartuko dugu mikro baten. O kaperuza batekin, tapauta, edo bestela, filmarekin. Vale, kasu honetan filma jarriko dugu. Filma daukagun, Eta mikroondasen zenbat denbora jartzen duzu, Gutxora, 3 minutu. 3 minututxon, listo? 3 minuturekin nahiko izangoa. Iñaki, bia zeitxurakin gelditun da. Ustezu? Joder. Zukuz beteta dago. Gainera kanela usaina dau. Ordu zengo dugu orain, Zati txikitan moztu. Zati hori, 3 zatitan bakoitza hola pixkat. Nila daramatzat ja 40 urte ja sukaldaritzan. Ikasi nun Donostin, sukaldaritzako eskolan. Eta gero hainbat jatetxetan egon nintzen, Madrilen, Bartzelonan, Naparraldean ebai. Eta gero nintzen 5 urte klasak ematen Irizar eskolan. Eta gero handi jo nintzen Zebankera, eta egon nintzen 16 urte. 2 udaretan jo nintzen Irlandara, eta gero beste 2 urte jo nintzen Portugalera, eta ikusi nun rollo veganoa gustatzen zaidan, eta osasunarengatik, bihurtu nintzen veganoa. Eta gero handikan, irekin nun jatetxe bat Donostin, kilometro 0, nahiko zaguna, eta egon nintzen 9 urte. Ja utzin nun irakaskuntza. Hona iritsitzen den arte. Hoi da. Zuzerekin geldituko zinake. Ostalaritzarekin, ala irakaskuntzarekin. Ni beti esateet ni irakaslea naizela. Orain urrengo pausua zein izango litzateke. Montatugu pastela. Hortarako, hemen daukagu gure filopasta. Abida.
gurina, emango diogu galletikan, eta hau zatituko dugu. 4 zatitan. 4 zati egingo ditugu. Oso Bai. ondo. Hementxe daukagu silpata, Hori da, gure aroa. aroarekin. Eta orduan orain, egingo duna da, sartuko dugu gure filopasta. 3 sartuko dugu hola. Truko garrantzitsu bat jarki beharko genukena hemen, filopasta Ba, hartzerako kontu garaian. handiz ibili barroiaz eta bere ala lehortzen da. Osea, kesken momentuan hartu behar dugu. Estela lehortzen da eta hausten da asko. Vale, garrantzitsua. Vale, eta orduan, zeingo dugu, hartuko dugu gure krema, eta ingo duguna da, behan, botako dugu, Nola egin duzu krema? erabili dut esne ordez, esne gaina. Eta gero Vale. kanela pixkat ere bota jo. Bai, gorringoak, azukrea, irina eta Danak, normal zer bezala. gehiago. Orduan, zeingo dugu orain, ba hemen goratu, geneuzkan, gure Zagarzatiak. zagarzatiak, ba hori dugu, botako dugu hainbat zagarzati, zuku gabe, bestela, bustiko zaigu pasta eta ez da komenigarria. Eta orduan zeingo dugu orain, ba itxi, holaxe sartuko dugu labean. 180 grautara inguru, eta esango nuke, ba 8 minutu. Iñaki, gure postreia forma hartzen ari da. Bai. Ja, montaka bakarri falta zaigu. Bai. Oso ondo? Behan jarriko dugu gure tofe saltza. Erdin, hola nahiko. Eta gero, kenduko diogu aroa, Oso ondo? eta orain nengo duguna da botako jogu. Lehenengo. Glas, Vale, azukrea, hautsa, oso ondo. hola, kanela. Niko postre gozoa, ez da? Bai, egia. Gozoentzako. Gozoa da. Eta orain, ba, jarriko dugu, erdin. Vale. Eta orain, apainduko dugu, jarriko dugu izozki bat. Hortarako jarriko dugu, aieta pixkat, bakizu. Elatua ez mugitzeko. Hoi da, Esaten latua ez mugitzeko, ba, jarriko dugu hor, menta pixkat apaintzeko ba hementxe bertan. Ba, jarriko dugu, Beraz, hortxe elatua. hoi da, ba, jarriko dugu hementxe bertan. Ni badakit horrela oso ondo dagoela. 9 terdi bat dauke, Bueno, nire dago ustez, eski. baino honekin 10 bat izango Bueno. dugu. Jarriko diogu gure bandera Oso atxoa, ondo. bale? Primeran, Bueno, dagoenean, Dagoenean bonbon. bonbon. No, momento beren iritsi da, dastatzeko garaia. Zu dastatuko duzu, ez da? nik ez. Zuk ez? Zerratik ez? Ni vegano naiz, orduan ez du, gastatuko baino, Vegano? dena Bueno, zentzako. Ba, beraz, menta zuretzat eta beste Oso postre ondo. guztia niretzako. Vale, ados. Hauxe zuregatik, eh? Nire irudipena da, edo Iñakik veganoa dela esan dionean irribarrea piztu zaio Armintzi. Postrea oso osorik berak jango du orain. Ez diogu mokadurik kenduko, ondo etorriko zaizkio eta indarrak. Segidan, Inigorekin dauka hitzordua, Sarobe gozotegiko jabea eta eskeiterrarekin. Gurpilen gainean jartzera ausartuko alda? Sarobe gozotegiko jabea zara, baina horretaz gain ikusten detenez, eskeiterra ere. Bueno, eskeiterra nintzen, aspaldi lehen flekioan nintzen neukanian eta ibiltzen nintzen, badakizu, laneko kontutan, familiakin eta gozotegiakin gora eta bera azkenean eskeitan guain oso gutxi. Horretaz gain, zu beran jaiotakoa zara? Bai, beratarra peto-petua. Beti da nik. Bai. Zuretzako beraz, toki berezi hau, ezta? Bai. San Miguel Zubia, Bai, ze hemen txikitan ibiltzen ginen, hemendikan, bueno, guain ez dakite esaten aldugun, ez? Baina hemendikan bera botatzen ginen, guain Hemendikan debekatua saltatzen dago. zenuten? Bai, baina, bueno, ja aspaldi. urte asko, ez da? Aspaldi, bai. gainera, hemen kontrabandoak bere garaian garrantzi handia izango zuen, ezta? Ba, hor ikuste dituzun mugatik, hortikan, bueno, esaten dute, ibiltzen zirela, pasatzen zirela, pero bueno, azkenean kontrabandeko gauzak izu. Jo, hemen bi eskei dauzkagu. Zu lanera eskite juten zara? Ez naiz eskeitan juten, ze ba, nik biznezen lekutik oso hurbilakat, osea, bigarren etxia da, pero gaur eskeitan jungo gea. Venga, erakutsiko didazu nola ibiltzen zaren? Bai, zuk hau hartu, nik hau beste bat, eta listo, jungo gea. Longboard edo nola Bai, izena hau du honek. gainera hauek beran egite dute, hor bertan egite dituzte, bai. osea, que lagun batzuk egite dituzte. Erakutsiko didazu? Venga, bai, hola, ez dauka misterio handirik, aurrera, eta zu Honek nere velozidade handia hartzen du, zu nere atzetik. Venga, pasen. Erne, berako bizilagunak, Armintz gure aurkezle ausartak, zapatillak 4 gurpilengatik aldatzea erabaki du. Baina pronostiko guztien aurka ez da behin ere erori. Bai, ondo ikusten ari zarete, gozotegira lerratu da, skate pista batean jaio balitz bezala. Zemuz ikusi jazuzu, Kino. Ondo, lehenengo aldi ezateko, nik ondo ikusi dizut. Herri guztitik ari biligea eta erori gabe. Dexente indegu, eh? Bai. Bueno, Inigo, gaude hemen
Sarobe gozotegian, zenbat urte eramatzazu zu hemen lanean? Pues 30 inguru. Zu zara lehenengo belaunaldia edo ez? Ez, nik hirugarrena da. Hirugarrena, ja. Ni hirugarrena, guain alaba atzetik datorkit, ja laugarrena. Laugarren bat egongo da? Bai. Ben ikusten dut, pixka denatatik handaukazuela, ze produktu eskaintzen dituzu hemen? Bueno, gu azkenean gera, herriko okindegia dira, hau beti okindegia izan da, pero bueno, gaur egun ere jarri behar azea pixkat denborakin eta boieri asko egiten dugu, gaur egun ikuste gozogintza ere hortik handoala, eta bueno, gero betiko pastelak, tartak, pastak ere asko saltzen dira, bonboiak, pixkotenetik egiten dugu, baina gaur egun ikuste boieria dela punturik fortena. Zer izan behar duen boieria batek? Arrakasta izateko. Mantekila. Gurina, bai. Gurina bai edo bai. Azkenean guk hemen egiten den boieria guztia gurinak egiten da. Gainera, kanpoan ikusi daukezuela makina bat, 24 ordukoa, vending, ez da? Bai, azkenean jendiak gasolinera jun beharrian ogillatero estera, azkenean hemen jarri genuen, eta ez dakit gehiago saltzen, baina bueno, azkenean jendia lehen ordu batak jo baino lehen etorri behar zen bai edo bai korrika, eta guain, makina betetzen dugu ordu batetan, eta jendia heldu da nahi duenean, eta ogila erosi, eta martxa. Hainbeste produktu nire aurrean, okurritzen zaizu errezeta bat edo horrela egin genezakela? Guk egiteko? Bai? Bai, ja buruan dakat. Erakutsiko didazu bat? Bai. Zer egin genezake? Bai, egingo dugu hain famatua dagoen Txokolate Dubai. Txokolate Dubai? Bai. Guk antzeko zerbait egingo dugu, eta Dubai biharrean guk deituko dugu Txokolate Julai. Julai? Bai. Juego de obradorea? Venga, ba, nire atzetik. Txokolate Dubai edo Txokolate Julai. Berdin digu izenak, baina zaporea seguru bikaina dela. Patinetearekin bezain ondo moldatzen badira gurinarekin, arrakasta ziurtatuta izango dugu. Eta arrakastaren bilagoaz, Berako plazara. Bertan, Juan Marirekin Jaione gozotegiko izokinak egingo ditugu. Urik beharrez duen izokina da hau, ostopilarekin egina. Izokin bat egin behar du, zergatik izokina? Bueno, azkenean beran gaude ez, eta bera azkenin bidasoakin egiz lotura handia du, bidasoak izokiekin, eta azkenin, pues bueno, beratarra garen ez, ojaldezko izoki egiten ditugu. Zandia zu lehen, aitak erakutsi zizula ez, bai. Bera izan da zure maisua? Beti izan du. Gainera, ikaslea egiz txarra izan du naiz eskolean, eta klaro, banun, 15 urteetan utzi nun eskola, eta pasteleritzan, edo txokolatere munduan, pues, lan nahi nuela, eta hori hortan hasi nintzen, eta guai arte. Bueno, hemen ja ikusi dugu ja, hojaldreko plaka daukagula, lehen atera dugu obradoretikan, urrengo pausua zein izango litzateke. Politena duna da, izoki bat egitea, guk itxien iten duguna da, mozten dugu eskuz. Izoki guztiak diferentea dire, eta hori da bere xarma, ez? Eta, bueno, moztuko dugu izoki bat. Zenbat pertsonantzako izaten da izoki hau? Hori depende. Zenbat goze daukezun? Nereko harriantzako lautzako. Ahí ba. Mine, bueno, generalki izoki bat izaten da, pues, 10 persona, 8 persona. Men ikusi dut, ze jarri diozu hemen? Jartzen diogu, pues, bere erraten den bezala agaia. Arna sartzeko? Arna sartzeko, hori da. Ze osagai gutxikin, ze gauza goxoa egitea dagoen, ezta? Bai. Beraz, ja, behin moztuta, labera? Bai, 220 gradotan más o menos. Vale. Eta 25 minuto, eta gero ja orduan egitazko izokia daiko da. Osondo? Venga. Bueno, mira, Arnitz. Wow. Hemen txedo gure izokiak. Eta, bueno, guain eginen duguna da, zer duzen zaizu, pues, betetzen baditugu gure izokiak. Daude... Hoxe bera, bai. Bananuta. Ja moztu ditut. Vale, eta prest daude. Zertaz betetzen duzu? Generalki iten duguna da, krema eta natakin. Zengo dugu, mixtoak? Bai, mixtoak, ne balen bauzu. Ega. Zuk lehen esan duzun bezala guk Tolosan egiten dugu bisigua. Beti aita kontatzen dit, antzina, duela ia urte desente, Gabonetan beti bisigua jaten zen. Eta urte bat egon zan, itxasoa, ez dakiz gertatu zen, eta ezin izan zen arrantzatu, eta nola urte hortan bisigua esan iritsi portura, nire atxonak esan zin, bueno, zuek lasaion aurten bisigua izango dezu eta esan zuen, bisigua, baina hojaldezkoa. Ze polita. Bueno, Juan Mari, ja bakarri gelitze zaigu tapa jartzea, ezta? Oida, ja tapa jarri. Itxura ederra. Bai. Beraz, ja guazen bukatzia. Hoize bera, venga. Ja, guk egiten diguna ere bai da, begia jarri. Hementxe ikusteko. Hortxe.
Elegante. Bari mazu, jarriko du zerbait ere? Dedikatore txiki bat? Venga, hemen bali badaukagu txokolate pixka bat idatziko diogu. Egin dugu, jarriko du Gure zerbait. saioari jarriko diozu izena? Ederki, jarriko du. Venga, ba. A ber. Hortxe. Dagoenean bonbon. Ederra. Guk idatzi ez, baina beti egiten duguna da, daukagu banderatxo berezi bat, izena jartzeko. Orduan, nata pixka bat jarriko diot nik bisuaren gainean. Eta jarriko diotena izango da, gure txokolatina. Horain bai, horain bai. Orduan, ja, biak izango dute. Orduan, lanak egin jaia. Postre bat, bi bertsio, baino pasioa berdina. Berdina, hori dek. Bazen jatia? Egin dugu. Venga. Ia, Bueno, hortxe. honekin. Honekin. Dagoenean, bonbon. Aze parea, berako izokina eta tolosako bisigua. Itxura ederra benetan eta armintzen istorioa unkigarria. Itsasoko bisiguaren faltan, ostopila. Ez da gauza bera, baina biak goxoak. Ikasten jarraitzeko, Nafarroaren eta Lapurdiren arteko mugara joango gara. Ibardineko mendatean dugu zain Mikel Galardi, inguru horretan lanean aritzen den sukaldaria. Ibardinen gaude, zerri da hoi? Ba, hori da Donibane garazi dakago, Aha. Miarritz, atzian ikusten dana landagia, Larun ikusten da, eta hegoaldeko mendi... Mugan gaude, bai, ezta? mugan gaude. Iparraldea, alde batetik, Nafarroa eta, beste. bai. Zergatik handa zonalde hau garrantzitsua? Ba, guain dela urte mordo bat kontrabandoak ibiltzen zian hemen, eta iparraldeko jendia, hegoaldeko jendian produktuak erostea ona tortzen zen. Merkeo gazalako? Bai, merkeoa azalako, eta tortzen zian, produktuak erosi, eta gero egun pasaitea. Bazkaltzen zuten, ondo bazkaldu, ondo edan, da etxea bueltan. Zenbat benta daude hemen? Ba, hemen daude 20 establezimendu, 20 benta diferente. Denetik handago, dakagu lurrinak eta saltzen dituztenak, kiroldendak, arabitegiak, supermerkatuak, eguna pasatzeko Usten toki dugu ere, zoragarria. kotxe asko pasatzen direla, bezeroak gehien bat nongo dira, iparraldekoak, hegoaldekoak. Iparraldeko jende asko etortzen da, mino egunetik egunea hegoaldeko jendiare... Ebaira. Bai, Biok. bai. Hauxe alda zure lantokia, Mikel. Bai, hause da gure lantokia. Oain dala 2 urte berritu zuten. Hemen denetik handakagu, bai aragila saltzeko, arraia erosteko, supermerkatua, restaurantia dakagu, eta arropa denda bat badakagu. Aitortu behar dizut, ni ona etorri naizela gozobila. Zuk ezagutzen duzu zonalde hontako postre bereziren bat? Ba, zonalde hontan iten dugu zamin goxo iten da, eta iten da jogurragin. Biok merkataritza agunea Ibardineko mendatean dago eta eskaintza zabala dute. Ostatuak, supermerkatuak, arrandegiak, kafetegiak, jatetxeak. Tartean, Mikel lanean aritzen den Sutondo jatetxea. Ea, zein errezeta ikasten dugun bertan? Hona etorri gara, xamingoxoa prestatzera. Bai. Horretarako, ze osagai ditugu? Ba, dakagu etxin iten dugun jogur naturala. Hausek? Gio, esne kondensatu gozua, limona, Limonak, sondo? bai, galleta esetua, melokotoi konpotatxo bat, eta gerezi pulis bat. Zerekin hasiko gara? Ba, hasiko geha, ingo ditugu aurrena jogurrak eta esne kondensatu gozua danak naztu. Sutondo jatetxea Bai. da biok taldeko zati bat, ez da? Bai. Horretaz gain, jatetxe gehiago dituz biok taldeak? Bai, 6 jatetxe dazkagu, bat Donibane loitzunen, 3 dantxarinean, eta hemen 2 dazkagu, Ibardinen. Eta zer gehiago falta zaio? Honei sartuko diogu azaltxua raiatuko dugu pixat. Oso ondo. Limoia txikitzen dugunean eta azala erabiltzen dugunean, normalian, saiatzen gara txuria ez erabiltzen, ez da? Ez, Bakarrik normalian horiek. horiska bakarra erabiltzen dugu. Ni bitarten, hau txikitzen jugo naiz, Bai, eta zuko ateako zuko diot. aterako diogu. Ni bitartean hauek naztuko ditut, Zure izkeragatik, nabaritzen dut ez zarela hemengoa, berakoa.
Zu nun jaioa zara? Ni Oiartzarra naz. Nola amaitu zenuen hemen? Leno lasarten lan egiten nun, eta aukera izan duen etxalarko bentara etortzeko, eta han 10 urte ibilinaz lanian, eta eskaini ziaten proiektu hau, eta... Beraz, bizitza guztia ostalaritzan? Bai, bizi guztia ostalaritzan da magu. Txikitan hasi nintzen, 14 urtegin hasi ginen, osabagin, eta... Orain arte? Bai, orain arte. Nik uste ja zukua atera diotela, zuk esan, zure eskuetan uzten dut. Honei botako diogu, dena, nastuko dugu berden bezala. Zuk noiz ezagutu zenuen postre hau? Nik hau Gipuzkoaldian probatuan akan. Nahiko berezia, ez? Postre oso gutxi daude, mikatza eta goxo horrekin, ez da? Bai, gutxi daude. Amaituko dugu? Bai, amaituko dugu. Aurrena jarriko dugu gerezi kulis bat, bi edalontzingo ditugu, bilen artean dastatuko dugu, bale? Orduan jarriko dugu bian kapatxo txiki bat, guain, jarriko diogu samin goxo... Hortxe gure jogurra, ez da? Gure jogurra, eta... Jendia gosekin ez gelditzeko, mesedez? Ez, txukun. Orain jarriko diogu melokotoi konpota gainean. Oso ondo? Jogur gehiago sartuko diogu. Oso ondo? Eta nik uste guain ja bukatu inbergen dukela. Eta nola bukatzen dugu? Ze falta zaigu? Honi botako diogu galleta xetua dakagu hor. Venga. Mantegila pixka batekin eta azukre batekin. Oso ondo? Honek bai emango dio tekstura pixka bat. Bai, tekstura pixka bat emateko. Jozkaiterako garaian. Bai, limon azala, bale? Gaine honek kriston usai ematen dio. Bai, kulis pixka jarriko diogu eta fruita pixka. Zuekin dakoa da? Bai, guken dakoa. Eta gero hemen, mentako azkor bat. Freskotasuna emateko gure postreari. Kriston itxura hartzen ari da, Menta ikutsuarekin ja, platera amaituta, ez da? Probatu. Sartuko diogu koiarakada bat. Probatu erra da. Momentu berena tokatzen da. Bai, hau da txukunena. Venga, bakoitzatik bat. Ni mentxe gelituko naiz, Bai. Bista hauekin eta postre honekin. Samin goxo izena izango du, baina zaporeaz gain tristurarik eta saminik ez dauka gozo honek. Itxura goxoa dauka. Behin paraje eta postre honekin lasaituta, eztiarekin kozinatzera joan behar dugu. Oraingoan, erlerik eta tentsiorik gabe. Ja, uste, pultsazioak jetxi zaizkitela, ze iskanbilazio nahin beste erlekin. Bai, gero ondi iten dut, eta daude lanin atope, orduan gu molesten ari ginen. Hemen dauzkagu ja produktu guztiak, ez da? Hasiko gara nahi baduzu honekin, malerreka eta bortzirin egiten dugun, erleak egiten duten eztia, akazia eta frutarbolana. Kolore ikusten dut argia, ez da? Bai, eztia normalin gogortzen joaten da, eta gogortzen ez bada seinale txarra izaten da normalin, baina hau da gehien irauten duna likido. Hau da naturak, erliak egiten duen bezala. Egin, guk bilu eta almazenera. Ostra, potentia daukera, Bai, goizetan, gosaltzeko. Zekalean ogiakin, sigortu pixko bat. Olioa, osti hori eta gatza larria gustatzen zait. Hola, nasketa pixko bate, hori gustatzen zait niri. Zein da bigarrena probatuko duguna? Hau da bigarrena. Hau da, baita ere udaberrikoa, baina hau da eta faialdian egiten dena. Han romero eta tomillo hau niz dago, eta baita eskobizo ere. Eta hau da, ikusten duzu bezala, hau gogorrago dago. Lodigo dago, ez da? Loditzen da segidan. Hau da, lehendabiziko loditzen zaiguna. Segidan loditzen da. Ez da desberrentasuna. Egia da, hau dala aromatikoa, ez da? Era bat ezberdin, era bat. Eta hau zertarako erabiliko zenuke? Neri hau entzaladan gustatzen zait. Entzaladan, dira zideia. Pasako gora hurrengora, basoko eztia da hau, eta egiten da puilun. Hau da, loretik bertatikan egin beharrin, egiten dena resinatikan. Hau da, artearena. Zer iruditzen zaizu? Bai, fortegoa bezala bestearekin konparatuta. Hau da, neri gehien gustan zaiten hau da, difentzekin. Hau da, beti da nik hartu detena nik etxian. Zapore goxua du horrek, bai. Bueno, azkenekoa zein da? Hau da, polena, lore hautsa. Polena. Bai. Hau da guk hartu deguna lehen. Hori da. Jode, bai, hau gutxi ikusten da merkatuan, ez da? Bai, egierran ez dago soberotu eta hau, ahitzona da sistema immunea indartzeko. Bai? Bai, nire seme alaba gozaltzen dute hau egunero. Eta botatzen dugu jogurran, edo entxaladan, edo... Bueno, gustatzen hartzeko ez da, eztia bezain gozua. Kuriosoa, Gaina tekstura aldetik da nahiko gogorra bezala, ez da? Bai. Ja hemen zaudela,
errezetatxo bat egiko dizut. Ekarri ditut kuki batzuk, galleta batzuk, oloarekin eta txokolatearekin. Eta iruditzen baldin bazaizu, hemen amaituko dut zure eztiarekin. Elegante. Tea, gainetik botako diot. Enzina dauken eztia, esan diazu, eztia ekologiko egiten duzuela, ezta? Bai, noski, hori, hasieratik aitzargi genuen hori. Erlauntzak ezin dugu karreteratik hurbil edo fabriketatik, ez dugu kimikorik erabiltzen zero, ez dugu barnizatzen erlauntzak, jateko ez diogu azukrerik ematen, eta gero ekologikoa egiteaz gain ez diogu jauz gehitzen guk bilu eta enbasatu. Jazta. Bildu dugun bezala, orain gainetikan polena botako dio. Hori da. Zuzenean, kukiara. Hori dek. Eta hori bai, botako dio dana izango da gure etxean egiten dugun kakaoaren hazia, ikusten duzu. Kakao hazia hau da nahiko mikatza. Eta nola eztia da nahiko goxoa iten du ekilibrio bat bezala aurkitzen dugu hor. Eta honei deitzen diogu guk nips, kakao nipsa. Bale. Eta amaitzeko ja urrak jarriko dizkio, bale? Hori da. Ze iruditzen zaizu? Olin, ze itxura dun. Itxura, gastatuko dugu? Bai, favorez. Venga, ja orain momentu hoberena tokatzen zaigu. Bueno, dagoenean, bonbon. Kukiak eztiarekin. Zenbat disfrutatzen dugu horrelakoak jaten, baina askotan ez gara jabetzen zenbaterainoko lana dagoen gozo bakoitzaren atzean. Erleekin lanean hasi dugu gaurko eguna, horrela prozesua gehiago baloratzen ikasteko. Eta balioaz ari garela, orain datorrena ere ikusgarria da benetan. Juan Mariren gana itzuliko gara eta adi denok, zuekin urrezko bonboiak. Ezin nintzen joan, beratik proiektu hau ezagutu gabe. Azaldu ondo, Jaione, zure amak sortutako gozotegi bat da, baina Ekigold, zuk sortutakoa da, ezta? Bai. Zer eskaintzen duzu hemen? Nafarra bezala, azkenin buru gogor xamarra naiz, eta pasteleritzan, pasteli tradizionala egiten dugu, eta nahi nuen egin zerbait ere diferentea, nire neska iparraldekoa da, bankarra da, eta, kostaldean hauniz pasatzen genuen. Eta kornisan ikusi ginuen eguzkia itsasoan sartzen ari zela. Eta eranon, iduri du urrezko bonboi bat. Eta hor hasi nintzen tiratzen, eta urria erosten, botatzen, azkenin imazde puro iduru egin nuen etxian, eta azkenin lortu nuen fusionatzea totalmente urrea txokolatearekin, eta horregatikan eki, momentu hori esker, deitzen diren ere bonboiak, nire enpresa, eguzkia, eki, badu zer ikusi hori. Txokolateak, originezko txokolateak dire, eta daude beteak kremoso de praline batekin. Eta patentatu nuen. Patentatu dut sistema hau, eta hortzen gabiltza. Benetazko urrea da, ala artifiziala da? Bai, benetazko urrea da. Badire, estudio haunitz, bai, Unibertsitate Amerikarrak, Europerrak ere bai, urrea, inkluso osasunean badaukala bere benefizio positibo bat. Produktuan bakarrik ez, baizik eta estutxean ere pentsatzen duzuela, ez da? Buelta asko ematen diozue honei. Azken egiten duguna da, sortu izan dugu produktua, eta gero produktu horrentzako pakazina sortu dugu. Adibidez, pakazin hau, baditu 20 urre eta txokolate lamina sartuak, eta hau dago presentatzeko ardo botil batek. Zein da zuen bezeroak edo, non saltzen dezue? Egin nuena izan duzen kotxe hartu eta Marbella joan nintzen bakarra. Furgonetan, bonboi hauekin gainera joan nintzen, Marbellako joierik esklusiboenean, eta hor presentatu nintzen. Azkenean arantzean, banula produktu bat oso berexia, baina ez naukala kontakturik lujuaren sektorean, eta hasi nintzen eventuak egiten, berekin, eta Lamborghini ofizialentzako, Rolexentzako, gu badaukagu kaxa bat, 42 eurotan, con envío refrigerado erraten dena. Azkenean, produktu bat premium da, baina da produktu bat de lujo accesible. Azkenean edo zeinek erosten aldu. Anekdota bereziren bat, pertsona ezagunen batekin egon zara, edo zerbait ola bixia? Bi gauz izan dure, gehien bat markatu izan du nautena proiektu honekin. Bat izan duzen, Lamborghini ofizial, deitu zialikan, neri. Eta gauza da, ni txikitan, beti Lamborghini maite izan ditut, nere atxazenaren obradorean egoten izan txikitan Lamborghiniak marrazten,
eta beraiek deitzen neri kotxe berri baten presentazionara nire bonbona nahi zituztela izan, hori niretzako izan duzen gauzak igual ongi egiten ari garen seinale. Eta bigarrena izan duzen Dubaieko printzesari izautu nuela personalki, eta nire produktuak ere bai maite izan zituen. Eta nolakoa zen, pertsonalki bera? Oso xumea. Instagrametik segitzen gaitu. Instagramen oa indikan erlazioa daukaz, zer ondo. Eta, hola izan duzen, bai. Mendikan ikusten ditugu produktu esente. Eki bonboiak ez, hau ziren hasi nintzen bonboiekin, ikustezun ez da pakazina da berezia oso. Joieriko pakazin baten egina, eta bonboi hauek dire, agitzagiz momentu berexintzako, ez? Bodas de oro, ezkontza eskatzeko, eta gero ere bai badaukagu, hau da Horizon estutxea, ez? Konpartitzeko. Eta gero badauzkagu Infinity bonboia, hau dago pensatua ezkontzentzako, gonbidatuentzako, oparitzeko, eta maitasunezko bihotz pusketa bat. Eta gero jiguela ere bai, direla bi bonboi, simulatzen du, pendiente batzuk direla bezala, ez? Azkenin denago pixko bat la linea de joyeria. Eta gaur hementxe bukatuko dugu hau daztatzen? Hori da, txintxin egin dugu. Txintxin? Venga, Horizon bat hartuko dugu? Ez da egunero jaten. Ez da egunero jaten, ez. Momentu berexetan, gaur bezalako momentu bezalako. Bueno, jaion gatik eta ekigolden gatik. Venga. Lehenengo aldiz urrezko bonboia jatea esperientzia berezia izango da. Baina Juan Mariren eta Armintzen aurpegiak ikusita, seguru errepikatzeko moduko esperientzia dela. Luxuzko errezetekin gabiltza gaur. Gogoratzen lehen Inigok txokolate Dubai egin behar dugula esan digula? Iritsi da momentua, ea zer den erakutsiko diguna. Skatean ezabiltzanen, hementxe sartzen ditzezu orduak, ez da? Bai, asko gainera. Baina, gustaren zait, eta gustora sartzen ditut orduak, oseak, gustatzen zaizun lanian, azkenian orduak ez dute kontatzen. Esan didazu, txokolate Dubai egin behar dugula. Zer da zehazki? Txokolate tableta bat da, barruan garnitura bat dakada, ez? Azkenean kasunetan da pasta filo, pistatxo pasta, txokolate txurilla, eta, gaur egun nahi infamatua egin den txokolatea, egin beharko dugu. Zergatik handauke hainbeste arrakasta honek? Ez dakit, azkenean gaur egun gauzazko bezala, tiktokerrak edo influencerrak atetzen dira, batek egiten du, beste guztiak segitzen dute, nire alabak txorratua daude, txokolate Dubai, noizin behar duzu, eta, probatxo bat egin dugu, pero nik uste gaur izango dela lehenengo aldia probatuko dutela. Venga, guazen astean ego elma edu, nola hasi behar dugu horretarako? Esplikatuko duzu, nik txokolate Dubai hau egiteko, azkenean Dubai urrea, aberastasuna, azkenean nik indutena da, urre moldia margotu, pistolakin, eta ingo dugu beti egin den bezala, txokolatea urtu, eta listo. Hau maila botako duzu orduan? Hau berrogeita bost gautan dago, eta nik uste zu jakingo duzula nola temperatzen den. Ze garrantzitsua txokolatea ondo atemperatzea, ez da? Bai, azkenean, badakizu, azkenean gaizki temperatzen bali madugu, ez du brillorikan, ez da gogortasun hori ez daka, denborak eta esperientzak emate dizu atemperatzeko, abilezia, ez? Uste dala, txokolatea atemperatzea gauza zailenetariko bat gozo gintzan, ze gabonetan hotz asko egiten dunen azkarri bili behatzara, eta udaran bero asko egiten dunen kriston pila kostatzen zaio hostia. Orduan, puntu hori aurkitzea benetan da... Nei zaila egite zaitu. Segun urtaroa, maia, horrek egiten digu pixka bat, txokolatea ondo erabiltzeak jakitea da ez. Zer duz da, Inigo? Nik uste ondo induzula, sumatzen da ez dela hau egiten duzun lehenengo aldila, Pres balima dago, orduan, zein da hurrengo pausa? Bale, horrein ingo duguna da, moldiak enkamisatzia zer da, azkenean, geruza fin bat egitea, gero gehieskoenak enduko dugu, eta hor ingo dugu, utxik dagoen tableta bat. Hemen, pixkat, baldima dago, haize bolatxoak eta baldima daude, kentzen diogu, eta guain ingo duguna da, honera bota beharrean, maia botako dugu. Bai. Gehien jotzen balima diogu, txokolate kapa finagoa ingo dugu. Eta guk nahi duguna da, txokolate kapa fin bat egitea. Bale. Orain ikusiko duzte, hemen. Bida, hemen ja dago esan deguzun bezala. Kapa fin bat. Orain itxengo dugu, hau txokolatiak bere lan egitea, eta behin gogortuta, bestia botako diogu. Asondo.
Inigo, moldeak txokolatiarekin ja ozgaiutikan atera dugu, eta hurrengo pausua nahaskera egitea, ezta? Honek ez daka sekreta hondirik, da hiruek nahastu, lehenengo ingo ditugu grasak euren artean nahastu, pistatxoa eta txokolate txurila, gero kataifi edo ez dakit nola izena duen pasta honek, azkenean da pasta filo moztua fin-fina, eta nahasi. Herri txikietan, normalean, gozogintza tradizionala da gehien saltzen dena, baina zuen kasuan justo da kontrakoa. Hemen gozogintza modernoa erabiltzen duzu, ezta? Bueno, azkenean da pixkat denborakin bat jun behar duzu, eta guk ez dugu inoiz azten oinarria zeintzun diren, pasteleri klasikoa zein den, baina, bueno, azkenean beti buelta bat eman beharra zaio, eta pasteleria pixkat garaiari egokitu. Aztu gabe, herri txiki batean gaudela. Zure aita, aitxona hasi ziren okinakin. Bai. Nola hartu dute beraiek transizio hau, okinatik gozogintzara pasatzea? Ondo, nik uste azkenean, nik hau txikitatikan hau ikusi dut. Nik biharritzen ikasi nun, azkenean gozogintza sartu genuen, eta pixkat da, lehen guk egiten genunarea, gozogintza hau implantatu. Obradorean txikitako ze oroitzapen dituzuzuk? Girinazakoan gainean, korrika eta launekin jolasian, kurasanak egiten, azkenean mentzeuden okinekin eta laguntzen, edo, nik uste nun laguntzen nula, baina igual traba gehiago egiten nun, ez? Listo, hau pixka bat gainean jarri, eta hiruak beteko ditugu. Oso, jendeak ez daki, baina gu, Picassoren irudia txokolatez egiten ezagutu ginen. Gogoratzen zara? Bai, guri txokolatiak batu zigun. Hoi da. Euskal Herriko lekugu ezberdinetako jende asko bilu ginen, eta ura oso ondo gontzan. Kriston salsa izan zen, baina nik oso oroitzapen onak ditut Bizkaitarrekin lanian, Arabako jendeakin lanian. 40 gozogile elkartu ginen, zenbat metro zituen irudi horrek? Horrek, nik uste zela zabalera 7 eta altueraz 4, 3. Txikiagoa ere egiterik banekagun, baina ez dakit nola... Hemen Euskaldunak izan da, dana handia, Ez dakit nola zeinik esan zuen, edo baina kriston itxura hartu zuen. Bueno, Armin, zau nik uste ja prestak agula, utziko dugu, nik gelditzen zaigun bakarra da txokolatiakin, geruza txiki batekin estali, eta nik uste honekin... Abila zara, txokolatiarekin. Bueno, azkenean, txokolatean niri asko gustatzen zait. Naiz hau egiteko figura, txokolatezko figurak egitea, txokolateak asko, joko asko mate izu. Utziko dugu horrela, zeba goiko kapa guk barrukoakin ia goraino bete dugu. Ez dago behar bezala tapatua, pero azkenean balioko digu. Perfecto. Venga ba, hotza eta fuera. Martxa. Zer guztik uste dezu ino, nik uste ja prest da hola, ez da? Bai, pero txokolatik emeak izu beti buelta man orduko ez dakizu nola atera behar den. Nik hemen iten diotena da bazpare movimendu bat. Hortxe. Eta hortxe. Ondo. A ber, zen guztatera dan. Bazen ikustea. Nik uste ondo atera dela hauek. Dastatuko dugu? Bai. Guk dastatuko dugu, eta hemen aurrean ditugun kamarak eta denak, bira. Enbidiaekin. Bueno, etxengo dute, ez da? Bai, probatuko dute. Bueno, nio, dagoenean, bonbon. Eta ez dagoenean, hor konpon. Baina, zer da hau? Urrezko bonboiak urrezko lingoteak diruditen txokolate tabletak. Kategoriazko programa egiten ari gara gaur, Armintz. Eta jandakoa nahiko luxua ez balitz, orain irrisarri landen egingo dugu geldialdia bertako paisaiekin eta parkearekin gozatzeko. Jandako guztiarekin digestioa egiteko, 200 metroko tirolina batera gonbidatuko zaitut. Ausartuko altzara salto egitera? Iñakirekin egon naiz sukaldatzen, baina ezin ez hemendikan joan, parkea ondo ezagutu gabe. Zer eskentzin duzu hemen? Hemen pixkat denetari badu alojamendua, jatetxeak baita, eta aktibitateak. Taldeak etortzeko, baita familiak, bikoteak, eskontzak baita egiten dira, udalekuak. Ze aktibitate mota egiten dituzu hemen? Adrenalinako aktibitateak deitzen diogunak, tirolinak, arborismoa... Ne gustatzen zaizkit, Bai. Oiek. Gero baita lasai
pixkat deskonektatzeko rutak ditugu, ibilbideak, zentzumenak lantzeko, disgolfa baita dugu, bike park bat, bizikletan descensoak egiteko. Disgolfa? Disgolfa. Zer da hori? Bada, golfan antzekoa, baina frisbeearekin. Hemen aktibitate bat balima dago ezin detena galdu, zein izango litzateke? Bitu, hemendik gertu, badugu zubi tibetarra. Zubi tibetarra? Bai. Zer da hori? Zubi bat, 140 metrokoa, altueran dagona, eta super polita dena. Hauxe ez da. Hori da, justo. Zenbat moitzen da? Nik uste denun txikiagoa zala, zenbat metro ditu honek? Bueno, badu luzera, badu luzera. 140 metro ditu. Gaude oraintxe bertan, 50 metrotako altueran. Zuaitzen gainetikoaz. Ostra, zubi tibetarra zergatik handitzen da horrela? Pues Tibetean daude baita zubiak, eta handik hartu eta alpetatik baita, baiarak zeharkatzeko erekitzen zituzten olako zubiak, eta badaude eraikiak, eta handik hartu genion. Irrisarrilan izena, nondik handator? Irrisarrilan hitz joku bat da, lurra bat, non irri asko egiten den lurra batean. Eta ondo pasatzeko, momentu politak izateko, bizitzeko, eta esperientzia hon bat eramateko. Xabi, ia zubi guztia zeharkatu dugu. Adokazanen beste aktibidade bat esaten dezuna, hemen, jun behar duzu ona. Bai, ala, bai ditugu 8 tirolina. Joango gara? Venga, guazen. Venga, guazen amaitza. Seguru nago, ez da? Bai. Oso ondo. Eta ingo dugu tirolina orain. Gustatzen zaizun. Zenbat metro ditu tirolinak? Zehazki hau 200 metro. Usten dut hemen zuaitzan artetik handi joala. Hori da, hasiko gara hemendik. Niztuen esku gelditzen naiz. Así que, ondo pasa, hasiko gara. Teka. Xabi, esan beharra dauket nahiko urduri nahola, Ondo pasako duzu, eta dira lehen daiziko momentua. Hemen eseri. Bai, eseri hor. Ondo, hemen irekiotko. Vale? Ez nuen gehiegi ezagutzen bera, baina deskubrimendu bat izan da. Horregatik, gaurko eguna laburtzeko sortu dudan errezeta ere kutixi txiki bat izango da. Herria bezalaxe, altxor txiki bat. Jaione gozotegian bisigu ostopila egin dugunez, nire postrearen osagai nagusia ere ostopila izango da. Nik ordea, ez diot utziko puzten eta ostopil xafla finagoa erabiliko dut. Gainean, Sarobe gozotegiaren omenez, txokolate dubaiari barruan jartzen dioten pistatxo eta fideo krema sartuko diot. Baita limoizko eta jogurrezko bi kremak ere. Hauek, xamingo xoren bi ezaugarriak dira, eta horrela, sutondo jatetxaren errezetari keinua egingo diogu. Hori guztia nahikoa ez eta irrisarri landen egin genituen sagar kuruskatuak gogorarazteko, gainean, sagar zati txikiak jarriko dizkiot kanelarekin. Eta estalki modura beste ostopil kapa bat. Orain, dena amaituta dagoela dirudi, baina ez. Ekigoldurrezko bonboien ukitua falta zaigu. Postre bikainau urre kolorez jantziko dugu. Oraindik ere bereziagoa egiteko. Eta orain bai, gaurko eguna behar den bezala amaitzeko urrezko altxor txiki hau aurkezten dizuet. Badakizue, dagoenean, bonbon.